Nik eta behin, eskerrak eman egizizut, gatetxo bat egiteagatik agenda. Eta, sarreratxo dut eta, nik gaur egungo idazlei openetako bat zerela, gehien gazteen arteko literatura eta bat, eta baita nire ezagunagoa Euskal Herrian. Eta, zure kurrikulumari erreparatuz, datu batzuk hartu ditut, eta konturatu da txikitatik oso jakini handiko izan izan zarela, eta kontu duzu, non didatukizu idazteko hori? Idazteko horreka baino gehiago, izan sortzeko beharra txikitatik egiten historiak asmatzen, hemen didatuko nintzen historiak imaginatzen, txori bat ikusten nuen, basaretar bat ikusten nuen, nazten nintzen, eta alako baten tarteka ikutxoak egiten ditu, erabat txikiak eta erabat betzar, bate asmo literariorik gabe eta kitxo. Eta gero, urte batzuk ditula, tarteka zerrego hartzen dut, gero eta gehiago, alako baten, lagun batek sorta urte egin, eta lagun batek bidalia, txiki. Eta bidalia ditu batzuk, eta txiki bat, zari txiki bat, karagarrizko posa, gehiago bidali, eta zizan hori puzten zen iberez filosofa eta fizikaria. Idaztea zen, hobi txiki bat, eta gura zizan puzten, zinon beretan asko gustatzen zitzaidala, konturatzerako gero eta zabalago egitea, eta hori idazlea naiz. Eta zure obrai erbaratuz, zatibak gaztentzeko literatura egin zula konturatzen gara, eta zer gara eta gari? Konturatzen gara gaztentzeko literatura gehiago induzula, ez da zeratik zen? Egile esan irakurtzen nuen oso abentura zalea naiz, oso fantasia zalea, zientzia fikzio zalea, eta idazten hasi nintzenen zenbait estilo probatu ditut, baina gazten estiloa behar bada ez naizelako oso hortzen nabil, eta niretzat erabe zaroa edo gazte denbora oso aberatza, nahazkarria, intetsua, betea izan zen. Karagarrizko historio piloa sortu zitzaidan, eta horiek izlatzea gustatu egiten zaize, gazte soro bat normala da. Izan behar du. Beldu soro bat ez da alegia, gaztentzako literaturan jarretzak ez hainbat fantasiakeria, hainbat historio xelebre, eta normala da, onartzen da. Eta aldo literaturan baino, asko zailagoa da. Askatasun ikaragarri ematen dit alde batetik. Oso gai, gazte zarenean, hainbat gai lehenbiziko aldiz tokatzen ezkizu, ikaragarrizko bate hilan, ikastetik lan egitera, pareja kontuak, lagun kontua, oso asko aldatzen dira. Eta gero, baina gutxillo, ez zola kontentzitatea, zaren, alde batetik hori, ez alde batetik gai askatasun hau da, nahi deten, ez ez izango tontakeria, nahi deten historia konta dezaket eta unargarri da. Eta eduentzako berrez, baina ez hain beste hori, egan egin nahi dut eta hor oso guztua aritzen naiz, dena dela nire asmoa espektro zabala hartzea da, hor oso guztua nahi dut. Gero, fisika, filosofia, etenga beto paitzakegu zure liburuetan, eta zerratik horiek eta ez beste batzuk. Nika, guztua kontura da. Asko gustatzen zitzaidan, txikitatik nik engaltzea, eta izarrak ikusten dituzu, azte zen pentsatzen izarrak zergatik, poponak, ez irakurtzen, gustatzen zen, zientzia gustatzen zen, eta gero pentsatzen da, nondik eta da filosofia. Baina hori ez da arrazionala da, nahi patata tortilla gustatzen zergatik. Baten probatuz. Eta beste hemen liburu dauzkazu argitaleteta, eta zure aginduna kontua izan da oso mankorra zaitugun, eta nun sortzez ez inspirazio hori liburuk idazterakoan. Betik gabean izait burue, idatziko ez banu, segurunez ez dakit saiatuko nintzen, marrazten, eskultura egiten, ez dakit balioko nun, saiatuko nintzen, eta inspirazioa ez dakit nundi datorra, baina bai azken urteetan ikusitet inspirazioa bilmatzen. Hau da, leheno etorri egiten zen, eta hori etortzeaz gain, badakit zer egin behar duten gehiago inspiratzeko bakoitzak bere trikimario ditu, nikia batzuk ikisi ditut, eta horre biltzen naiz, nire gauzotxok egiten dagoen, nire problema ez da, nondik atera ideia, idazle gazte batzuk ezagutu ditut, eta idazte gustatzen bimetzait ezer bururatzen, nire problema da, ez daketera denborarik bururatzen teskitenak, otxestak izenbara zirregor dauzketen, eta ezatekoz idatzita daude, egin behar bakarra idatzen, hemen
osoak ditut, egitaragua, dana, ezurdura, denbora falta. Orduan, ez dakit, inspirazioa, historio falta ez da perfekta. Eta idazten ari zarenean, nolakoa zure lan metodologia? Urbildu naiz. Batzutan lehenengo du naiz, pixka bat tarteatu, baina ezin dut gauza bakar bat egin batera. Egiten naiz, bi historio, lau, bost, pim-pam, eta lako batean, entxufatu egiten naiz, kitxo. Bukatu internet, mezuak, telefona, utzi dena, sartu, hori egin naiz, azken 3 hilabetietan, ez dut, oitela gutxi bat-ematek idatzi, webgunea ez dutela aldau 3 hilabetetan, Oia haina izaldatzen, idazten detenean, lehenengo hori biltzen naiz, blok, baina sartzen naizenean, nire metodologia da kaotikoa, baina oso intentsua, idazteko beharra dauke, baina benetan sartzen zaitenean historioa, berditzaitez jatea, berditzait idatze egin gara, eta gero ja bukatzen dezunen, bakea, baina, libra hartzen da, eta ez nahi zintxe itzultzen, babiaztetan, baina metodologia hori torte zaitenean, okietorri, ezkatu. Eta, ezakik jakin duzu, baina gu Hizkuntzak Eskolan daukegu webgune bat. Eta bertan, iten dugu idatzi eta behin bat euskara bultzatzeko gazteen artean da. Eta jakine eta beste iruditzen zaizun, teknologia berrik eta euskara bateratzea, bez internetekin. Ezinbesteko, hizkuntza txikientzako garrantzitsua ez hori ezinbestekoa. Lortzen dugu kanpokoen baliabide atzeko abentzen, eta hori aprobetxatu behar da, zupetzaun zenbat euskaldunta gintzen, munduan zera. Eta internet existituko ez balik, baina internet eta zu Washingtonen zaude, eta bueno, zertezea, zuen webgunean edo, eta betze kontaktua gotzaitezke, orduan ez dezu galtzen. Eta hori da, ezinbestekoa, bestela asko sokarra hori esan ditzen. Oso interes, ginen gustatzen zain batea eta beste ditzea, eta niretzat, konektatzen ez batzuetan, baina behar gustatzen zain. Pero, enez enteratzen, askotan zeu gertatzen da munduan, baina jakin nahi detena badakit hor da, beraz. Eta asko ibatzen da, gero gazteok ez egula irakurtza gustatzen dut eta zeusten zu eukibar duela liburu batek, gazteok normalean egiten detena da, saiatu pentsatzen nahi gustatzen zaitzen. Gazte literatura gustatzen zait irakurtzea eta gaztetan asko gustatzen zitzaidan, ordu saiatzen naiz, gustatzen zitzaidan erritmoa, gustatzen zitzaidan gaia erakargarri egitea. 40.000 gai dago, baina, ez dago zabera, gai bera azaltzean, naiz eta harin azaldu oso gauza sakona izan daitezke. Eta badakit gaztea zearen balatuta zan, oso azeleratu dago. Gauza motel bat eta patxa, ez da gauza bera, 40 urterekin patxadatxu zaude, 20 urterekin, 15 egin, zuk nahi duzu, tatu interesgarria, baina beste modu bat dien. Ni saiatzen ez, pentsatzen, nahiko azeleratu naiz bestela. Eta saiatzen ez, hori guztien, nik zer askertuko nuke. Baina, gero denetik dago, nahiz da osagaia, leheno patata tortilla batu, zukarratza hartu, patata hartu, eta gazta egotan egiozuna, eta bi pertsonek osagai berdinekin oso patata tortilla diferente, gurekin ezatea, ritmo harina, ez dakitzen, ez dakiko, gero da, osemusak, eta bila ez dakiko. Eta, gaizkiz banago, azken urte hauetan, badauda sari bat, gaztea saria, oso dezuna, eta hau izan da, gazteek edo irakurrita eta buzkatuta. Eta, ze sentitzen da horako hori garri bat jasotzen? Hori, horiek izaten die oso sari bereziak, normalien literatur sari bat irabazten duzurik, baita postentzea, baina izaten da ofizialagoa, bakizu irulago epaimaikideen aukeratu dutela, baina hemen da, ez dakitzen gazte bildu, eta bat liburu hartu, eta ez da mostrar hau gustatu zaigu. Idazle batentzat irakurlea naiz, idazlean baita eskertzen dutena da, irakurlea nahi bi kritikarik esatea mundu honena zehar. Gero, inok irakurtzen ez badu, ezara ez. Nik nahi hau dut, zezanik ez, uste idazle guztilontzako zanirik politien hau izaten da, irakurleen da, hau gustatu zaigu. Oso pinta. Eta literatur saioak eskatzen dituzula badakigu, eta zer nolako saioak izaten dira eta zinentzako zuzen dut? Batenetik, egite esan, ja zinez, hau 6 urtetik hasi, eta gero ja eskolatan asko, eta unibertsitateetan, beraz, adik guztietan, baina bai gehien bat gazteekin. Eta nolakoak, saiatzen naiz, oso bai sakona, baina oso modu, ez dakit, erakargarrien azaltzen, orduan. Azaldu beharrean, teoria, hau ez, adibideak, nik eskertzen da liburutan, zeintza liburutan, asko gustatzen zait, Asimov.
Asimov ez du esaten, hau da teoria, balinduan kaneetik taka, eta hau, eta lotzen du ja teoriarekin. Polita, eta azaldu izu teoria oso modu edarrean, orduan, ja ez duzen galdera. Ze literatur segitan, ze... Saiatzen ez, hainbat literatura, sormena zer da, inspirazioa, nola editatu, ez dakit 11.000, baina beti adibideak ematen, orduan, neurri batien saiatzen naiz, saioak historio bihurtzen, orduan, ustetik, entzulei kasu honetan, gustatzen zaila, ze historio bat entzuten naizea, eta literatura da, baina hori da saiatzen naizena, noski, 6 urtekoei, 8 urtekoei, diferentea da. Eta azken aldian Bilbon eta Bartzabiltzan alde batetik bestea, eta zer nolako lan hartu nahi izan egiten alde batetik bestea egiten? Ez zai gustatzen genderik eta ez egiten. Bizitzen ere ibili naiz, berriz ere ontsa ebartan ere aldatu behar eta nire lana da idaztea eta saioak egitea batipat, gero kolaborazioak eta ez dakize itzupenak eta ez dakizema proiektu, baina gehien bat da idaztea eta saioak egitea. Eta idazteko berdin daron idazten dazun. Gehien gustatzen zaizun lekuan. Eta saioak oso derra da, ze muskizetikaz eta iparraldea edo naparroko ikaragarrezko leku. Ordu saioetan egiten da, saio batzuk hemen, lagunen batekin egin eta txegun batzuk. Ez dakit, iruñan, muskizen, muskizen, orduan, nire lana da, bidaiatzea, eta gustatzen zaiten egitea idaztea, beraz, zergatikoa. Hori ez dut lan. Eta gero, sormenaren estrategia izan da zure azken lana edo, eta nolako erantzuna jaso duzu irakurleen gandik eta zer nolako kritika? Irakurleen kritika denetik onak eta oso txarrak. Hori betiko. Gaina idazten duten estiloak kontuan hartuta beti ditorreko dira. Baina nik uste oso garbi dago liburu hori dara, liburu harina, intrigazkoa, eta hori bilatu duen irakurriek oso politak izan dizkiete. Baina bukaera ez dakiz ez da liburu perfektua, baina nire liburua zen esperimentutxo bat egitea, zehoz harina, eta alde horretatik eskertu didate, nik gustatzen zaik literatura sakona eta filosofikoa eta hori, gustatzen zaik oso harinak eta irakurtzea, eta hori zaiatu nintzen, eta alde horretatik ni oso guztuan hau, eta irakurle batzuek, desuak eta bilatzen dizkiete, eta kontuan hartuta zer dan, hori ez da jogiz edo atxaga, beste oso da, eta alde horretatik ni oso guztuan nago, eta etorreko dira gainala ez dira solako batzuk. Eta, azken aldean, zein proiektu edo zein proiektutan zer duguta, lan egin bat? Ontxe hiru liburu aterako ditut, horregatiko gona izan bat hilabetetan. Bat Gloria Mundiren estilokoa, estilokoa da thriller eta zientzia, eta sentimendua da oso laburra izan da, bada protagonista genioa eta zientzia salea, eta bere neska asko maiten duen bere neska laguna, oso gaixo iniziatik. Tipua, karagarrezko, ostras, hiltzea dago, hiltzeko arrisko handiak, saiatzen da ikertzen, berez inok lortu ez duena. Saiatzen da ikertzen oso modu xelebraen. Horrek ematen du, zadoetik gaixo dago, ez da baida, bikote kontuak, baina da thriller, zientifikoa. Beste bat, Leonardoren egoa, polika, gustatzen zait, da Florentzia gertatzen da, gazte bat ere juten dena oso nazita dago, bizitzarekin ja aspertuta ez, binez, ez da gizar egin, eta osaba berezi batekin oso abentura xelebrak izango ditu, Leonardoren teoria egiten azalduko dira, eta oso novela vitalista. Eta hirugarrena zure beste hirugarrena, gupeltzetan Jolas Beltzak, oso novela berezia, saiatu naiz beste tono bat erabiltzen da. Berez, uda ostea, posgerran girotua, baina nire helburua da historio. Hau da, ez da novela historiko bat, baizik eta literario. Gazte batzuen gora berak, baina oso modu patxadatxo. Zahar batek kontatzen du bere gaztaroko kontuak, oso gordinak dira, jendeak atzen zute, eta baina nire helburua da, ez historikoa, ez politikoa da, erabat literarioa da, irakurtzen dena, esaten dut, harrapatuta baina, bai hor saiatu naiz, hor ez da novelari, da, txaga sartu eta saiatu naiz hori esperimentoa egiten, oso guztua, eta azala, erakutsi date magazkia eta oso edan. Gaiari goita pixo bat emanez, nola ikusten ez du euskal literatura etorkizunean eta non joko behar dizute autorekin euskal literatura aurrera emateko? Euskal literatura poliki noski txikile da, baina nik uste
oso nabarmen zabaltzen ari dela gaiak. Niak horatzen esan maustok genituela fantasiasko liburuak euskeraz. Hiru aurkitzen. Oso gutxi zegoen, bazeuden barateak, baina ez ditzi novela, eta hori berriz, pixkanaka, fantasia, zientzia fikzioa, divulgazio kontuak, novela harina, poliziakoak, humorezkoak, poliki, nik gehiago nahiko nuke, puesto den aldiz gehiago, baina ikusten detena da, purka, eta gaina datozen gaztiek zuek, txikitatik hartu dezue, zeguk, hori, novela bagenitu, baina ez hainbeste, gure euskera hobetzeko eta lan egiteo, baina datozen, zatozten gaztiek, idazteko orduan da, gauza asko ja gaindituta dituzue, ez? Gure aurrekoek guri lagundu ziguten, eta guk lana ja, nolabait izateko utzi dugu eginda, eta zuek, badezuena da, oztopo batzuk pasatuta, beste batzuk aurkituko dituzue, baina ikusten dut oso etorkizun edarra daukela zentzu horretan. Eta, orain ezagun alde batean idazlan alderdi hori eta zure pizkat pertsonalean idazteaz aparte, zer beste gauza duzu gustoko? Asko gustatzen zait galtzen. Zer guztik eta hartu kotxea edo motxila eta portatil bat, eta galtzea herri baten, beste baten, ez planeatzea, besterik gabe. Edo leku batea jutea planeatzea, eta azken minutuak beste nubaitea jutea, eta horrelako gauzak mentira jute asko gustatzen zait. Hori segurra ez txiki baten bakartuko nahi, eta oso biztak gutxi ditut, eta hartza, eta mendilu. Eta ez dakiz emat liburu idatzen dituten, baina ontxe burun dauketen liburu bat oso berezia izan da, oso berezia niretzat eta irakurra izan zegoen ez oso bai balandu ez dara Euskal Herrien, eta kristoko, gore, fantasia, oso garbi dauke gaina historia ikaragarri gustatzen ari zait, eta gauza asko gustatzen, eskila beti izan, baina lagun batekin elkartu, kafia, eta nobait bizitza ez apar egin da, jatea gustatzen zait, baina ez batez ere mendian galtzie, lagunekin erotie, idaztie, eta nalotzea adibidez, nik edozein gauza egiten detela, edozein lekutara juten egin parrandan nagoela, oporretan nagoela, lanien, bileratan, gabe idazten egin. Zer nire barroa ari da pertsona arraro bat, horrek ez da bizi izan dut trakata burun historioak egiten ari nahiz. Zorionez idazten nahiz, eta zori niretzako, lehen otxarra zen ikaslea. Ikasten egin nintzen, da, Bueno, hau izan dana eta hoben oparizugu zure etorkizunera. Azkenak esko? Ja.